Ni Xavier Paya naiz, egun kultur kudeatzailea eta Birminghamgo eta Paueko irakurle izandakoa. Miren Ibarruzea Santi Esteban naiz, gaur egun Bilboko Hezkuntza Fakultatean lan egiten dut, hizkuntzaren eta literaturaren didaktikasailean eta atzerrian euskara eta euskal kulturako lektore ibili nintzen Parisen eta Bordelen. Gure parte hartzea udako ikastaroetan izan da Wattis bertsolaritza ikusentzunezkoa eskolako baliabide gisa aurkeztea. Kasu horretan egiteko oso bereiziak izan ditugu, nirea izan da Wattis bertsolaritza ikusentzunezkoaren gidoilari bezala azaltzea zein diren bideoaren helburuak, zertarako erabili daitekeen, ze egitura daukan da bere helburu nagusia da bertsolaritza den arrain hori uretatik atera eta atzerrian uretatik kanpo kontatzea zer den, nola ulertzen duen kanpotar batek, ingelesez, kanpotik, eta ze helburu izan dituen bideo horren sorkuntzak, eta nolabait gero Mirenen egitekoa izan da, hori tresna didaktiko bizala, sekuentzia didaktiko bizala, adibide bat planteatzea, besteak beste. Nire ekarpena izan da, entzuzen ere, sekuentzia didaktiko bat proposatzea bideo hori lantzeko. Berak esan duen moduan, Wattis bertzolaritza ikusentzunezkoaren bidez kokatu egiten da bertzolaritza adierazpide moduan, eta sekuentzia didaktiko moduan proposatzen duguna da, atzerriko ikasleek ere bideoan egiten den gauza bera egitea. Hau da, eurek kokatuta dauden kultur esparrutik bertsolaritza zer den definitzea. Eta hori eskoletan egiteko, pauso batzuk proposatu ditugu, saio-saio, YouTube kanal bat sortu arte. Wattis bertsolaritza ikusentzunezkoak egiten duena da bertsolaritza pelketa gantxo bezala erabilita, jendeari arreta erakartzen dio, ahozko poesia bezala uler daiteken zerbaitek, bek bezalako areto bat betetzen duelako egun osoz. Orduan, hori amerikar, filipinar edo kamerundar batentzako harrigarria da. Hortik abiatuta, azaltzen du zer den Euskal Herria, zer den Euskara, nola ospatzen den txapelketa hori, eta zer den txapelketa horretan ospatzen dena, bertsolaritza komunikazioa dela, horrekin konparatu edo alegin bat egiten du, kanpotarrek hori nola ulertzen duten azaltzeko, bertsolaritzaren ezaugarriak jorratu eta ideia orokor bat ematen digu, bertsolaritza gaur egun Euskal Herrian zer den ulertzeko. Proposamen hau egiteko oinarritu gara bai Xabi eta bai biok gure esperientzietan. Birminghamen Xabi, Parisen neu, lektore ibili izan garenean, bertsolaritza zer den azaldu behar izan dugu, eta askotan, gakoa izan da guk geu biok ere bertsotan aritu izana. Eta hor, bertsotan egiten ez duenak, bertsoa zer den azaltzeko zerkak hori jarraitu behar dion, esplikatzea behar bada ez da erraza, eta uste dugu Wattis bertsolaritza ikusentzunezko honek eta proposatu dugun unitate didaktikoak edo sekuentzia didaktikoak lagundu egin dezakela bide horretan.